Zer kiroletan aritzen zara? Motoziklismoan aritzen naiz. Noiztik praktikatzen duzu hau? Orain dela 5 urte hasi nintzen eta 5 urte daramatza kirol honetan. Noiz arte ibiliko zara honetan? Alduan, da gehien gustatzen zaidan kirola eta beti gustatuko letxeak mundialera llegatzea eta hor bizitza irautea. Zer da kirolaren gehien gustatzen zaizun gauza? Emozioa. Da biladura kirola eta basoa 600 kilometro orduko abiaduretan eta da, increíble. Zergaitik aukeratu zenuen hau? Nire aitari gustatzen zaio asko eta sartu zidan hori txikitatik sartu zidan kirol horien funtsa edo eta asko gustatzen zaio. Egiten duzun kirola denbora librea uzten dizu? Ez nago momentu guztietan anpetuta. Zenbat txapelketetan parte hartu duzu? Pasan urtean parte hartu nuen txapelketa oso garrantzitsu batean, zezen europeoa, eta hirugarren postuan geratu nintzen espainolen artean. Eta irabazi duzu? Txapelketa batzuk irabazi ditut, Espainiako txapelketa batzuk eta Euskadiko txapelduna naiz eta Bizkaiko txapelduna. Eta hortu honetan egingo dugu Espainiako txapelketa eta europeoa berriro. Bale.